bostetan jolas parkian, ontxosnako goltza gainean, zelako sortean eria, betikuekin jarraitzia. Bueno, esperientzia bitzela izinde, asko ikisiot, bai pertsonalki da, bai, asko divertiu izinaz, eta nik uste dut betidanik da betirako gogoan eukingoten esperientzia izingo dela, dude barik. Ni lehengo unien sartu nintzenien, hain gindu zen froga batzuk, gala 0 ustote ditzezala, eta ikusi neuzen nire kidiek, zango talentu ukien, zan katetan eurien ganera, gaztetxuetanak, eta nio, zer jo, kemen sinistu ezin jovenein, inkluso apurtxo da mutute da, egonaz momentun baten, batez basikian ikusten, zango talentu dauen, orden inundik inora beneuen esperoain urrun helduko nintzenik, orden oso posik, da bastante harritute. Alde batetik ikisiot batez presiopien neure konposturie mantenduten, naturaltasune bai, izan azkenen kamara ikustezuz lekudanatan goizen, bien, eskinatan, eta horregotiek eski ez tegu zu besterik. Hor direktoan, toma bat egiten da, asko pentsetan daure igual ez tala zuzen edo, toma bat eko zu, gala bat egiten zu, da hor urteten dauenak, urteten dau. Orden ikiziot, presinopien biarreitie, ikiziot bebai neure agotza kontroletan, azkenen nik betidanik berbena da barri nizin joaz, betidanik, irurte horadaz, eta askotan ez dakizuan kaltetasun bez, da hane coache dekogu, bai bokala da, bai koreografia aldetik, eta asko ikizio, zean aprobetxau neure toraksa, arnastu, ez da erritipari berautik kantetie, da asko igerri da, galak aurrera inala. Adri gure coach bokala zan, eta zauzten, kiston potentzizeeko zu, kiston agotza asko deko zu hor barruen atara behar dozu da. Hasi nintzen aritketa batzuk egiten, da apurke, hastik aurre inala, igerrio zean potentzize asko bekeiza aprobetxetan duten, iragotzana. Gautegun beti 3 orduko eman aldiz iziten da, eta beti erratuten zara, edo letrasati baten, ez dakit, beti errakuntzan bat dau, bai 3 ordu die eta ez da 2 minututen demostrau biharra, aste batez, indiosun bihar guztize, koreografia gotza, jente hartien danak zuri begire bakarka, ez da bape bardinean. Nik uste erromitzen gehiago disfrutau izin jotela direktoa dan momentuen. Gehien guztau izin jatena da lehiaketa izin badabe, ez dut sekule ikusi momentu baten bez, lehiatuten ibilna zenik nire kidiekaz. Aldrebez, posiko naz, gainontzeko narrakastagaz, ekipoan postasune, edozein pasetan doela, danak, egon gara beti arro positanotaz, eta uste izin jat babes hori, eta sortu dugun famili hori, laguntasun lagunek erangotezena nirez betirako, eta babesa lantaldetik idengandik, eta abar. Final egunien, sorpresaten eustien nik enekizien esebe. Da alango baten, platora sartu nintzen zen, familiak idiek lagunik eta bar, lehen hau sartu nintzen platora, eta pentsen neuen, horrek soro txapela gazdabar nortzu die. Aron, haite lagunek dainot, nirieti eta de repente hasi nintzen eurik begire pankartakaz, txapelakaz, saguntzien arrigoko liburutegi zen, ibili eizien, aurrien ez dakit, dana preparetan, bi egunez da horre, erdi ostondute, hau grauzan finalain baino lehen. Eta, de repente sartu nintzen bertara, danak txapelakaz, pankartakaz, gurasoak, familiakidiek, sonotzako lagunek, garrigorreako lagunek, saratamoko familiz, dana batean izan superpolitia izin zan. Laugarren postuen klasiko nintzen, nik horregaz, ja galasi baino lehen irabazi nuen, benetan, holan sentidu nintzen. Gautegun nire lehentasunera, nik gure temeti da 10 urtera, postu urtera mugabarik, gautegunean dize bilakatu daiten, eta gure edo Bizkaitik ez ezik, Ipuzkuti, Nafarrotik da Euskal Herri osoti kontzertu egemon. Eta gero aparte, ni Mikel Ipina moduen, nik intentzioa deko gauzek egiteko,
Eta, bueno, oin ba nabi zehozetan, ondino ezin dute aurrapenik emon, bai ongo dala zehozer hor, nabiena grabetan, eta ongo die proiektu batzuk gautegun esan parte.